Kaixo, bideo honetan zuzenaren inguruen ariketa batzuk egingo dugu. Ariketa honetan dinosku R2x-ken 3i berdin 12 zuzena emonda kalkulatu. Hasiko gara apartaduan, deino kalkulatu behar dugula S zuzena B-3 bitik igaro eta R-ren paraleloa dala. Bueno, orduen, lehenengo grafiko bat egingo dut, apurbet hau pentsetako zelan bideratu. Bale, orduen, daukagu zuzen bat, R zuzena, bale, eta kalkulatu behar dugu honekiko paraleloa dan beste zuzen bat, S, eta pasatzen dana B puntutik. Bai? Orduan hau izango litzateke apurbet eskema bat. Bai? R zuzena, emoten dozku, R zuzena, dino dala 2x-ken 3i berdin 12. Baina guk ezagutzen dugun zuzenaren ekuazio orokorra da I berdin mx gehi n. Beraz, ipiniko dugu R zuzena forma horretan. Eta, bakanduz izango litzateke, minus 3i berdin 12-ken 2x, eta orduen I izango litzateke 12-ken 2x zati minus 3. Beraz, I berdin minus lau gehi bi eren x. Hemen ikusten dugu ezaugarri guztiak. Nahi baduzue, forma orokorrean guk ipintzen dugu mx gehi n, beraz, bi eren x ken lau. Hau da R. Bale, orduen, R zuzena hortik abiatuko gara, dala, bi eren x ken lau, kalkulatu behar dugu S zuzena horren paraleloa dela. Zer esan nahi dau, zer esaten dozku paraleloak direnean? Paraleloak badira, malda bardina izango da. Bai? Orduen, R-ren malda eta S-ren malda bardina izango da. Eta kasu honetan ikusten dugu dela bi eren. Beraz, bi eren. Orduen, kalkulatu behar dugu S zuzena, non malda bi eren eta B puntutik pasatzen dana. Bale, orduen, daukagu S zuzenaren ekuaziotik momentuz daukagu bi eren x gehi n. N kalkulatzeko ordezkatzen dugu minus 3 bi puntua. Eta izango zen, bi dala bere ia, berdin, bi eren eta x izango da minus 3, bider minus 3, gehi n. Hemetik bakandu egiten badugu n, daukagu bi gehi iru eta iru simplifikatzen dugunez, pues bi gehi bi. Beraz, n berdin lau. Vale. N berdin lau. Beraz, badaukagu malda dala bi eren eta jatorria ordenatua jatorrian lau. Beraz, ekuazioa, S zuzena, izango da malda bi eren x gehi lau. Hori da emaitza. Bigarren atala izango litzateke kalkulatu behar dugula T zuzena R-ren jatorriko ordenatu bera duena eta A bi minus zazpitik igarotzen dana. Orduen, lehen adostu dugu, heldu gara, adostu ez, idatzi dugu, R zuzena dala bi eren x ken lau. Orduen, egingo dugu grafiko bat ikusteko zer bilatu behar dugun. Orduen, bilatu behar dugu T zuzena eta R-ren jatorriko ordenatu berdina dekona. Beraz, egingo dut zuzen orokor bat, bai? R-ren jatorriko ordenatua minus lau da, beraz pasatzen da n minus lautik, 0 minus lau puntutik, bai? Eta, malda positiboa da, beraz, zuzen gorakor bat, olako zehozer, bai? Hau da R zuzena. Eta orduen, T zuzena dino jatorriko ordenatu berdina duena eta pasatzen dela bi minus zazpitik. Bi minus zazpi, demagun, hau dala, bi minus zazpitik. Orduen, gutxi gora bera, jatorriko ordenatu berdina badauka, pasatu behar da puntu bi hauetatik. Irudikatzen dugu, lako zehozer izan daiteke. Vale.
Orduen, jatorri koordenatu berdina badauka, dakigu NR eta NT-rena izango dela -4. Bale, orduen, T zuzenari buruz zer dakigu? N dala -4 eta A puntutik pasatzen dana. Bale? Orduen, zuzena, momentuz, izango litzateke M ez dakigula, gehi N, orduen, ken 4. Ordezkatzen badugu bi -7 puntua, I da -7 bardin, malda bider bi, ken 4. Eta hemetik malda, daukagu, dala -7 gehi 4 zati bi. Beraz, -3 biren. Beraz, badaukagu malda -3 biren, badaukagu ordenatua jatorrian -4, beraz, zuzenaren ekuazioa, T zuzenaren ekuazioa, da -3 biren ken 4. Hauze da, emaitza. Azkenengo atalan dino kalkulatu behar dugula Z zuzena, T-ren paraleloa eta koordenatu jatorritik igarotzen dana. Orduen, momentuz, badakigu T zuzena, lehen kalkulatu dugu, dala, I bardin -3 biren X ken 4. Hau da, T zuzena. Orduen, kalkulatu behar dugu Z, T-ren paraleloa dana eta koordenatu jatorritik pasatzen dana. Orduen, berriro, ia. Orduen, barkatu, ez dakiz agaitik mugitzen jaten. Listo. Orduen, grafikoa egingo dugu. Orduen, esan dugu, T zuzena pasatzen zala lehen -4tik eta berakorra da, malda negatiboa dalako, eta orduen, Z zuzena izango da, T-ren paralelo eta koordenatu jatorritik. Koordenatu jatorria da 0, 0. Batzutan esaten dau jatorria, eta beste batzutan koordenatu jatorria. 0, 0 puntua. Beraz, hau T bada, bilatzen ari garena, izango da honen paraleloa eta 0, 0tik pasatzen dana. 0, 0tik pasatzen bada, esan nahi dau, Z zuzenaren ordenatua jatorrian N berdin 0 dala. Eta T-ren paraleloa izateagaitik badakigu T-ren malda eta Z-ren malda bardina dala, beraz, -3 biren. Beraz, badaukagu Z zuzena dala malda -3 biren X eta 0, 0tik pasatzen danez, ordenatua jatorrian 0. Beraz, hau zera. Listo, amaituta.